Plazida Otaño liburutegiak 5 urte bete ditu. Nire izena dauka? Noski, hau deu kulturan tenplua eta baiaran adierazle nagusia bertsolaritza deu. Zenek esan bertsoa kultutzat joko zenik, Plazida? Pentsa. Otañotarrek ekarpen handia intzen duten hortan. Liburutegi honetan bazterkeria onartzen ez deunez, memorian bazterrian zeuna plazan erdira ekarri deu. Bai, hoxe Plazida, zuzea emakumeon eta bertsolaritzan ikur nagusia. Bueno. Ez da inbesteako izango. Ta ipuinak hemen gordatzen dira? Idatziz eta hoz dauzkau hemen ipuinak. Etorriko zea bat kontatzea? Zure bizitza entzungo genuke gustora, Plazida. Laste emango izue sorpresa igual. Zure ipuinak kontatuko iguzu?